Arratsalde on zen modu, sao gaur musika, zuzeneko musika izango dugu, eta batez ere solaskide bikaina, ilusio berezia egiten dit Joseba Irastoki Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zurekin arratsalde pasa egitea, zelan zauz? Ondo, pozik, gonat etortzeaz, eta diska berria eukitzeaz ere, bai. Gauza asko dituzu eskuartean, eta besteak beste zeure, bakarkako bidean kaleratzen duzun disko berria. Bai, bueno, naiz pertsona bat nahiko aktiboa, eta musikari dagokionez ere bai, aritzen naiz beti konposatzen edo gauzak egiten, eta pandemian ere ez aspertzeko, eta rutina bat jarri nion ere buruari, eta hor sortu zen diskoa, hor hasi zen forma hartzen diskoa, eta, bueno, ja urte eta erdirado bukatu dut, eta ibili naiz bertze gauz batzuk egiten ere, bai. Geratu barik, musikari profesionalak Euskal Herrian, zorionez, badabil, eta badatorre jendea profesionala dana, eta musikara dedikatzeko aukera daukana, baina sasoi baten gu gazte hauek ginenien oso gitxi zineten, eta zu bai, Joseba, azkanien zenbat talderekin egon behar dan horretarako bai zenbat lan egin behar dan, baina, musikaria zara. Bai, lanbide zaila da, eta are zailago, Euskal Herrian izatea, eta are zailago oraindik bera bezalako herri txiki batetik, ez? Erran duzun bezala, orain dela urte nahiko, ez genuen internetik, loturak ere ez ziren horren erreixak, ez ditut errango Euskal Herriarekin, Madrid, Bartzelonarekin, batzutan errazioan zaudela ere, eta, bueno, pelean egon da gero, eta lan haunitze eginez, lortu nuen, eta hor jarraitzen dut, eta oraindik deitzen naute, eta, bueno, ja, ez naiz, hortik aterako. Gitarrista, umetatik gitarra joten. 9 urtetik, gitarra klasiko ikasi, bizitza aldatu gitarra elektriko bat zure eskuartien erortzen danien, baina, Joseba, zu ezagututa, bazaralako talde askotan, gitarrista oso nazara, baina zure proiektuetan, edo ikusi zaitugun hainbat lekutan bebai, apurtxu bat esperimentaziotik desikasi lana egiten duzu. Zuk badakizu teoria, badakizu praktika, eta orain basabiltz. Bai. Apurtxu bat zelan deituko diogu, jolasa, desikasi, dokua, zer da? Bai, bere egunean hori erraten nuen, ez? Gitarra ikasketak egin nituen, ez ofizialak, Londresen egon nintzen, Gitarra Institut delakoan, ez egolako horrelako rock titulaziorik edo, hemen Euskal Herrin, ez da estatuan ere, gaur egun ere, orain dela gutxi, Bartzelonan badagola horrelako titulazio ofizial bat, rock musikaria izateko, baina lehenago ez egoen, baina egin dituen ikasketa batzuk, eta eskola horretan ikasi dituen gauzak, guai egon ziren, pila bat ikasi nuen, baina gehienak klitxeak ziren, eta beti entzun izan ditugun musikak ziren, eta ongi etorri zitzaidan, baina gero ikusi nuen nire pertsonalidadea edo azaleratzeko behar nuela hori dena desikasi eta nire lenguaia landu, ez? Eta urteetan edo saiatu naiz hori egiten, nire lenguaia lantzen, eta pixkanaka nahi dut pentsatu nire gitarra rekonoziblea izaten aldela. Ez da ere biderik errezena, Ez da biderik errexena. Horrek lan asko daukatzetik, eta asko zerrezago izango zen, zure mailarekin, eta zeu joten ikustie baino ez dau, zelan jotzen duzun gitarra, Joseba. Azkanin zerreza izango litzateken, zuretzat, bestelako bidea bat hartu, gitarra jo, ez dakiz zein lagundu, eta diru asko irabazi horrekin. Baina, esaten duzuna, apustu egiten duzu, zeure musikagatik, sorkuntza lana, esperimentazio hori, ez da biderik errezena. Ez, egia da. Izan ditut aukera bira potente batzuetan egoteko edo jarraitzeko, edo batzutan ez errandut, edo errandut, honera naino iritsi naiz, ikasi dut, badakit zer den hau, baina nire bidea beste bat da, orduan erranduzun bezala, ekonomikoki ez da biderik errezena, eta lehen errandugun bezala, den lanbidea izan eta are zailagoa,
baina bai, azkenean egiazkoa izan behar duzu niretzako lanbide honetan eta zure buruarekiko alik eta egiazkoen izan eta hortan jardun dut eta bai, ez dakit azkenean bizitza bilaketa bat da eta are gehiago horrelako lanbide batean, ez? Eta nik musikan hori egiten dut, ez? Bilatu eta gauzak aurkitzen dituzunean, aspertzen zara, orduan, bertze zerbait bilatzera, orduan, formazio honekin ari naiz igual nire ibilbideko musika estableena edo egiten, baina beti erran izan didate, eklektikoa naizela ere bai, baina nire disko bakoitzarekin ez ekitela ere ze palo edo joko nuen, beti aldakorra naizelako edo gustatzen zaidalako gauzak experimentatzea edo musika desberdinak egitea, ez? Baina eskerrak ez da? Joseba, ulertzen bada azkanien bilaketa hori dela, eta zozer bilatu eta bai, beten hau, aspertu arte edo ikasi arte edo truko hartu arte, auskalo bakoitzak noiz ikusten duen. Hau ja badakit, gainditu dut eta beste zer nahiko nuke. Azkanien, ederra da, dakizunin hori dela bidie. Ez dela iritsiko inoiz puntu bet, ez dela amaituko litzateke bebe bai. Bai. Magia hori, azten magia bat dalako. Bain diskonekin galetu diate, estankatzeko beldurra duten eta, uste dut, ez erran dut, nire tendentzia hori delako iritsiko da momentu bat, izaten ala. Gainera hori, nire bidea oso zuzendu dut orain arte, orain gehiago nagoa, besten eta baina gitarrari, eta hor jabakarri gitarrarekin oso mundu desberdinak ezagutu ditut, eta noizbait erraten zidaten, eskua edo puskatzen bazaizu egin duzu, zure bizia, zakizer. Nik uste, beste zerbait egingo nuke, musikari lotua, eta esperimentatuko nuke. Aseguratu? Nor zan, hau, Jennifer López Ipurdia aseguratu zuen, azuk eskumuturrek edo? Ikusten gabiltz, hau, disko barriko bideoklipa da, ikusezina kantuarena, 9 kanta. Esango dugu, Tegi da, eta Joseba Irazokiren diskoak kantu bakoitza ezberdina izaten dauden artien, baina oso lotuta, oso konpaktatuta dago disko hasieratik amaierara badauka zentzua, gitarra hoiek, riff hoiek, zikintasun, distortzio justue, sintetizadorak, elektronika justue, tanada justue, letratan egurra geuri, baina justue. Gizarte kritika ikaragarria letretan, esango genuke. Aurreko diskoan esaten zenuen bai, askatasun nahi hori edo. Orain badabor gizarte kritika bat ze bihurtzen ari garan, eta hori ganon delako musika indartsuarekin oso soinu ona daukana. Non grabazu diskue Joseba Irazokita lagunak nortzuk egon die zure inguruen, eta ze puntutaraino nasketa horiek eta arreglo horiek, zuri asko gustatzen zaizkizunak, baina egin zuiena apurtxu bet, zuzeneko musikara bideratutako diskue, bada apur bat zuzenekuetan basabiltzatelako? Bai, zenbat galdera, gota dituzu. Lehenengoa, nire diskoak izaten dire, errante dizuten nago nik uste proiektu hau, Joseba Irazokita lagunak, bai dela nire ibilbidean igual proiekturik rekonozibleena, naiz eta disko irudiskak nahiko desberdinak diren, baina uste dut talde soinu bat lortu dugula, laukote berdinarekin daramaguia urte batzuk. Bost edo? Bost edo, ez dile gehiagi ere, baina, ondo dau. Nik uste soinu bat lortu dugula, eta orduan hori igartzen da diskoan. Egia da gero ere bai diskaren barruan gustatzen zaidala, ez dut errango estilo aldetik, baina kantuak beraien artean desberdinak izatea. Eta gero, lotura hori lortzea, igual agian inkostienteki arregloekin lortzen da, eta atal hori divertigarriena izaten da estudioan, beran hasi ginen diskoa grabatzen, atala estudioetan, hor oinarriak grabatu genituen laukotean, zuzenean, baina gero oinarri horiek grabatuta, pista horiek etxera eraman nituen, eta hor etxean badaukat estudiotxo bat, eta hor hasi zela jolasa, esperimentazioa, eta hori dena, eta hor soinu horiekin igual unidade bat edo elkartasun bat edo eman zitzaion kantuei, eta azken paus hori izan zen Tarnoseko estudioan, hor Felix bateriaren anaiak Johannes Gufef
dauka estudioa, eta horre eman genituen azken ikutxuak, nahasketetan, eta bar. Eta orduan, bueno, Johannesekin ere da hirugarren berarekin egin duten hirugarren diskoa, gainera lagunen diska guztiak berarekin egin ditugu, orduan ere ezagutzen gaitu, orduan, bueno, berak ere laguntzen du, denak, gauzoiek denak, elkarren artean lotura bat eukitzea. Lagunak, ze garrantzitsua, Joseba? Bai, ze garrantzitsua bizitzan, ze garrantzitsua eta ze ezinbesteko profesio batzutan. Bai, egia da, eta, bueno, horrela sortu zen izena, beti erraten dut, Lugaritzen horrelako gonbidapen bat luzatu zidatenean, hori, lagunekin bolo bat egiteko, kontzertu hori oso ongi atera zen, eta aipatu nima zergatik ez dugu diska bat egiten, eta azkenean lagunen zera hau luzatu da. Eta bai, egilarran, suertea dut, baina erraten duzun bezala ere bai, uste dut lanbide honetan oso garrantzitsua dela hori azkenean beti gabiltzalako mesedeak eskatzen batak besteari. Berriz aipatuko dut Feliz, berak proiektu bat orain atera berri du, Rudiger izenekoa, orduan dago berarekin gitarra jotzen, orduan, bueno, batzutan ordaintzen dituzu musikariak, bestetan ez, baina horrelakoetan, azkenean elkartrukea da, eta lagunen artekoa hori izaten da, ez? Maitasunaren elkartrukea, baina baita ere, lan trukaketa bat. Mesede eske esaten dugu, baina laguntza ematen hobeto. Ikusten gabiltz, gitarri ondo ikusi, bestako beste Felixi gitarra lapurtu diolako hilazokik gaurra bazara etortzeko. Rudigerrekin Bilbon kafe antzokian egonda, bonberenean egongo zarete, asteburu indartxu, petxigaz askoitin zauz. Bergaran. Petxigin Bergaran. Ai, bale. Seminari joan. Bai, rotulatu gaizki egin dudalako orduen. Bai, Bergaran izango da, ia zuzentzen dugun, eta hortxe, Willis Drummondeko bateria den Felix Buff, bere proiektuarekin, Rudigerrekin, eta horre ikusten da, zema lagunez inguratu den bebai Rudigerren, ze musika ona, ze proiektu berezia da, musika ona, disko ere, sorpresa ona gure bai, sorpresa hartu genuen, hor bera ere pandemian, Jota Fuego ibili zen gitarrakin, eta kantu batzuk egin ditut, maketatu ditut, eta grabatu behar dut, Orduen, Petxiga zabiltz, Rudigerrega zabiltz, badator Nacho Vegas, disko berriarekin, eta hemen eukideu irazokik bere lan barria aurkezteko, eta guztia pilatuko zaizu, orduen... Bai, Elena Setien ere bai, urtarrian argitaratzen du diskoa, orduan bai horra agendakin, larri biliko naiz, hori dare, berriz ere gure lanbidearen alde, komplikatua, eta, baina, pozgarria aldi berean, denak martxan gaudela berriro, eta burua ustea horiek, ere ongi etorriak dira, baina bai, urte lanpetua dauka. Musika, zertarako esango dugu, disko bat, kantu bat, zertarako, azkenien bederatzi tresna dionek, gogoeta egiteko, gorputza mugitzeko, garrasi egiteko, gaur egungo gizartearen ispilu momentu baten, dana errealitatie gaur egun fikzioa da, gure gauza virtual guztiekin, fikzioa errealitate moduan hartzen dugu, da gero esaten zu artea da, errealitate bakarra. Artea zertarako, sortze lanak zertarako, Joseba? Zertarako, gauzak beste prisma batetik ikusteko, hori hasteko, eta bai, azkenean, bai, eguneroko bizitzan gauzak etortzen zaizkizu, eta ez dituzu nire ustez behar bezala hausnartzen, eta arte hau daukana, hori, hausnarketa sakon bat, eta gainera kritikoa baldin bada, nik uste gainera artea kritikoa izan behar dula, hor zerbait onuragarria ateratzen da beti, eta begiratu barzaiola, edo kaso egin barzaiola beden, ez dela bakarrik entretenimendua, erraten den bezala, hortikan nik uste gauzak egiten aldela, eta unitzik ikasten aldela, ez? Irratiko belarriarekin, irratian ibili eta gero, belarri hori egiten zaigulako, eta disko entzuten, esaten nuen lehenengo kantu, galtzen ari da dainot. Sintoniona hau ez dakizetarako maite goiniren atala datorren inguk teknologia berriak ditugunaz. Irratia izango balitz, hori erabiliko nuke sintonia moduen. Urrengo hasinei ikusten etorkizuneko nostalgia dainot.
Sintonion hau, ze sintonion hau. Ze disko... Horrek diru ematen du, eh? A ber, irasokiri hau esan da kritikak nik jasoko ditu delako. Ze disko entzungarri egin duzun. Ondo dago. Begira, badago jendeak entzun duela musika, estudiora etorri den jendea, ahotsa gabe. Eta erraten zea, ze disko iluna induzun, oraingoan ezaki zer? Eta gerora ja, bukatuta entzun dute, eta ahotsak uste dute eman diona izan du da, izaera pop melodiko bat, ez? Eta ez da izan sobera kontziente, baina aldi berean bai, orduan nik uste ahotsak hori eman diola diskoari entzungarritasun hori. Halere entzun ditut, arraro, beti erraten diatea, egiarren gainera pixkat aspertzen du, ez musika arraro, bueno, igual izango da, ez dakit, orai gainera izango da, ez zurein kultura, ez dakit, jode. Eta nire bana ezin kulta beste gauzetan, baina ez dakit, beti arraroa, igual entzuten duzulako. Hori da, alde melodikoagoak egia da, momentu batzuetan ahotsarekin sortzen dalako alde melodikoago hori, gitarren, indar hori, rock hori, ez dakizuan behitxu, bez, gero oso garaikidea dalako, sintetizadore horiek eta elektronik horrek ematen diolako kutsu hori, baina bai, gaur egun gu da, ez da 20 urteko disko bat, argi dago. Baina egia da, hau nahi dugunak, zarata apur bat nahi dugunak, ez dugunok nahi, hori da, hiruakorde eta perreoa eskaude horretarakota, iruditzen zait oso proposamen ona dela, eta hau zuzenien ikusteko gogoz, Bilbon kafantzakian azaruen apuntatuta daukat fosforitoarekin, ibiliko zara, nondik ibiliko zara, disko aurkezten edo ze aukera da? Bueno, hilabete honen bukaeran egon gara Arrasaten, 28an, Azkaitiko Matadeixen 29an, hori Bilbo erranduzun azaroak 4, gero azaroak 19 Miarritzeko Atabalen, 20an Intxaurrandoko Kulturetxean, 26an Bergaran, 27 Madrilen, diaspora bentzako, Lierrekin batera, eta gero baditugun. Badago aukera, bai. Ondo, galtzen ari da? Bai. Memoria, kontaktua, geurarteko, zesango dugu? Geurarteko batzi eta barriek eta teknologia berriak eta estelapotoak dana emoten du, ez da? Pixka da. Gure tatuak oparitzen ari gara. Kritika da, baina nik ere laguntzen ditu dalako, eta erraten den bezala, kantuak egiten ditu gaunitzetan autoterapia gisa eta gauzoiek. Eta bai, baina gaur egungo denborak dire, eta nik ere ez diet bizkarra ematen, baina bai jakin behar dugula, ikusi behar dugu, hori kontukin ibili barri dela, eta argi dago hori algoritmoek eta gidatzen gaituztela bide batzutara, eta orduan saiatu behar dugula, kontukin ibiltzen. Etorkizuneko nostalgia, bigarren kantua, esaten gabiltzena, diskoa bada distopikoa bitu, esango nuke. Black Mirrorren soinu bandarako balioko luke diskoak, oraina, zer dan oraina, ez da? Eta ze nostalgiarekin etorkizuna, eta azkanin bizitzak alde egiten digut, hori dana gizaki dependentea. Ze ona, belarriak berotzeko dan hori ondo be bai, oro, Jakik dio, nor da Jaki? Bera entzungo dugulako. Jaki, da nire lagun imaginarioa, hirugarren pertsonaren gatzetako hitz bat da, niri hitz egiten diana. Eta ez da azkeneko barruko horlako buru hauste bat da bakarrik kantua, baina bai dago oinarritua edo, inspiratua, dago horra Ameriketako hauste dela, Jackie Lynn izeneko artista bat, hau nitz gustatzen zaidala. Eta kantatzeko modua eta uste dut bere alde horretara jo dutela. Eta, omen alditxo bat ezala ere bai. Diskoan bada, unibertso horretan sartzen zaitxun kantuetako bat, zelantzabarik. Diskoan entzun da, Jakik dio, zulo baltz baten sartzen bazaitxuien asko zobeto. Musika taberna ilun baten hori etortzen zaigu burura, edo kontzertu bat, Intxaurrondon esate baterako sondo, Intxaurrondoko salan. Ikuste zeina, egia eta gezurra, esaten genuena, zer dan egia zer gezurra. Polibiolentzia, eta sikarioa, afterrean. Bai. Erran duzu bezala, nahiko distopikoa eta nahiko pandemikoa aterizai, eta nahiko iluna eta hori nasketetan
bai Joaneseri abidez jakik dion kantuan, da kanturik poperoena edo, bueno, struktura estandarrena daukala agian, baina nasketetan erraten dio, bai, jundu behar dugu pixka gehiago, hori, hitza, nahiko iluna delako, edo. Hala ere, iluntasun ere neurrian, ez? Neurrian. Ez da oso iluna, ez. Da gainera, iruditzen zait behar dugula hau. Behar dugula kaina hau oso lokartut egon garelako. Azken urte terdian eta ja behar dugu geupe zentzuak martxan jarri. Gitarra, berriro jaio da berriro gitarra aukeratuko zenuke? Erango nuke baietz edo bestela sokazko instrumentoren bat, erakartzen daute sokazko instrumentuak. Badago sonoridadean, vibrazio horretan, badago zerbait. Diskoetan edo entzuten dudanean, badago zerbait hor, zakit, bai. Erromerietan hasita, Joseba, irakaskuntzatik, maiz eta iziarregaz, irakaskuntzatik pasatuta, eta Euskal Herriko artistan dit, Euskal Herritik kanpo zemat jo duzun, eta zemat joten zabiltzen, eta nazioarteko musikarietako bat, Euskal Herriko nazioarteko musikarietako bat, da, Joseba Irazoki, bai. Benga, komila artien lotxatukot. Musikari harrigarrienetako bat, Euskal Herrian, virtuoso bat, musikari profesionala, bla, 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 hori dana kritikariek esaten dutena Joseba Irazokiri buruz eta bere disko berriari buruz. Joseba, eskerrik asko Eskerrik asko zuri. Ze gustora? Gustora egon naiz, nahiko lasai, ni naizenerako. Zerbezatxu bategaz irabaziko luke honek, danak. Igual bai, hartuko dugu antzokian. Oso ondo. Joseba Irazoki, eskerrik asko etortziarren, eta jakik dio. Oso bestelako moldaketan, moldaketa akustikoan entzengo dugulako, gainera gitarra ez da zuri ez, lapurtu duzu gaurko. Bai, Felizeri hartu diot, eta ja zer moduz. Eskerrik asko, Joseba Irazoki. Gonbite egiten dizuet GL3, Joseba Irazoki eta lagunak, 3. diskoa, bakarkako bideo honetan Joseba Irazokik bestelako proiektuak ere izan ditu bakarlari moduan, onjo eta datozkigu burura, baina bere izenarekin kaleratzen duen 3. lana hurbildu gustatuko zaizu eta. Jakik dio ezarela zu, ez duzula izan nahi. Jakik dio ezarela zu, ez duzula izan nahi. Telebistak ere dio, ez duzula izan nahi. Telebistak ere dio, ez duzula izan nahi. Izan zaren animalia, orain zer nahi duzutaz. Zer ez duzu ezagutzen, zer ez duzu nahi zugandik. Zer ez duzu ezagutzen, zer ez duzu nahi zugandik. Dagoeneko ez zara izan zinena. Dagoeneko ez zara izan zinena. Lasai, lasai, lasai. Lasai, lasai, lasai. Jendeak txalotzen zaitu, munduak besarkatzen zaitu. Bakardadean perfektua zinake, bakardadean perfektua zinake. Ies egiteko planerotan pentsatzen ari zara. Ies egiteko planerotan pentsatzen ari zara.
baina oherako bidea da biderik onena. Segiteko planerotan pentsatzen ari zara. Egiteko planerotan pentsatzen ari zara. Egiteko planerotan pentsatzen ari zara. Pentsatzen ari zara. Haupa, Joseba Irazoki, bakardadean ere, Joseba, perfektua zara. Eskerrik asko, jaskizu ere bai. Eskerrik asko etortzi errentze bizitona, osaon. Eskerrik asko. Ondo, hemen dauen publikoa beste bat, eskatuko beste bat, haupa. Hurrengo batean. Joseba Irazoki, eskerrik asko, muxoti bat, gozatu eta esan dako, asteburuan, hainbat proposamen talde ezberdinekin Joseba Goltzagainean ikusteko aukera, eta batez bere disko barria aurkezten dabil, eta plazer bat izango da hurbiltzea euren kontzerta, euren emanaldiren bat ikusten. Jo Malentzia, arratsaldeon. Arratsaldeon. Pentsatzen nagoen, Balantxi, joan beharko gineteke kontzertu batera, baina ez, kontzertuak baditu osaon. Eta partidu edo falta dazku, guri. Gu bertara joatea baino betzaz, etorri egiten zaizkigu kontzertuak edo musikariak ez da, bai, egia esan bat baino gehiago tokatu zaizkit. Etxko saliten moduen egon gara bizeo, pero entzuten. Eta zer nolako musikariak. Hori da. Joseba Irazokiren aurrean, orain eserita gaude, baina zutik jartzea ere uste du merezi duela. Bai, musikaria handia. Ze moduz? Ondo, asteburuari begira, pixkanaka. Asteburuari begira jarriko gara. Zapatuan, atletikek batzar nagusia, zer dator, ze saltza Bueno, a ver, bai, saltza bada. Batzarren inguruan, beti ere, askotan menipen izaten dira. Saltzak edo eta kezkak edo eta, bueno, segunetan noski, horre beti ere, lehenengo taldearen norabideak markatzen du asko, baina, bueno, egia da, eta bere gunean, eta dagoeneko Aitor Elizek ikusten ari gara, bueno, irudietan, hauteskunde egunean bertan, bueno, nolabait ere, bi hautaketza izan ziren, eta orduan Aitor Elizek atera zuen, bere hautaketzak atera zuen presidente kargurako laburteko tartea, baina egia da beste hautaketzak ere, boto asko bildu zituela, eta tartea apenas izan zen 100 botora etzen ailegatu. Horren ondotik zer dagoen, bueno, izaten dira, halako, bueno, bide oso nabarmenak, eta, bueno, bakoitza bere korrontuari eusten dio, eta, bueno, hori uste dut pixkanaka islatu dela azkeneko urteetan, eta hor dago, eta, bueno, egora zertxo baite tinkatzen denean, bueno, etortzen dira halakoak, ez da, bueno, kontu, biharkoari begira, batzar horretan, batetik, esango dugu, ohiko batzarra da, edota esango dugu, bueno, aurreko urteko kontuak, aurtengo aurrekontuari dagokion proposamena, eta horiek direla bozkatu beharrekoak. Era berean, halakoetan askotan, bueno, izan ohi dira, balio izaten dute halako batzarrek, tonua zertan den, bazkideen erantzuna nolako izaten den, eta, bueno, bada halako termometro moduko bat, ez da, ikusteko, Aitor Elizegi berak esana dauka, aurreko asteetan, oraindik ere ez dakiela, uda partean hauteskundeak izan behar dute, bai ala bai, epeak hori markatzen du, eta oraindik ere ez omen daki, datorren hauteskundetara aurkeztuko ote den, edo ez, eta beste, biharko batzarrak erabakiko omen du, eta biharko batzarren, eta aurrengo hilabetetan jasotzen duen erantzunaren araberako. Zaten zabizena girori, feedback. Bai, hori da. Eta, bueno, mahai gainean batipat esango dugu, 120 euroko kuota bat dagoela, alegia, pandemiaren ondorioz, atletikek ere, beste klubo bezala, noski, galerak izan ditu, eta zuzendaritzanek eskatu die bazkidei 120ko, bueno, kuota gehigarri bat, hori da, kuota gehigarri bat, eta, bueno, batzuk alde dute, beste batzuk ez, noski, hori, bueno, bihareko ziko dugu. Bazkide konpromisarioentzako deia da hori, bazkide konpromisarioa nortzu dira, bueno, badira atletiken 1200 inguru, alegia, ez da, atletikek bazkide asko ditu, baina denak ere ez daude, biharko deialdi horretarako deituta.
bueno, normalean behar luke, ez da, behar luke isla bat izatea, ez da, baina batzutan gertaliteke kalean, halako korronte bat edo halako uste bat izan, eta gero batzarrean beste bat, bueno, ikusiko dugu. Eta bestela, egia da zuzendaritza honek, ideia asko eta proposamen asko bota dituela azkeneko egun edo eta hilabetean, batzuk nahasiak ere bai behar bada, bueno, gu batzu izan ginen Aitor Elizairekin eta beste esantzikun, batetik, bueno, laguntza eskatu zuen, batzarra aurrera ateratzeko laguntza eskatu zuen, bestetik, arrobiaren inguruan eta beti dago eztabaida eta emaitzako honenak ez direnean, eztabaida hori areagotu egiten da. Bueno, azkena da, Aitor Elizai bentzak gure esan dakoa, arrobi globalaren aurka dagoela. Arrobi globala ez dakit ulertzen den zer den. Badago alako uste bat, bueno, lehenengo talderako atzerritarik ez, baina arrobirako, 8, 10, 12 urterekin behar bada, eta batipat bere, bueno, ume horien gurasoek eta balako lotura bat Euskal Herriarekin izan baldin badute, zergatik ez Lezamara ekarri, Lezamari, bueno, Lezaman, atretik dagozkion hildo nagusiak azaldu, hazi, jokalari hori Lezaman, eta gero lehenengo taldera iristen baldin bada, iritsi da, ezta? Eztabaida hori zabaldu da, alegia, Euskal jatorrez behin ipein, Euskalduna, bueno, erabatekoa izan gabe ere, behar bada, bide hori irekitzeko aukera, zuzendaritzan berak ere, kideren batek edo beste, bota du. Baina, presidentea berak, bazkena esan dagoa da, guri behintzat, ezetz, horren aurka azaldu dela. Atletiken filosofiak berezi egiten du era horretan, esango nuke. Gero, jokalariek dituzten soldatak askotan ateratzen da maigan. Hori ere bai. Euskaldunek bakarrik jokatzen dutelako. Bueno, zaintzen dira, ez dagoelako besterik, segurazki bebai. Zelan bizi duen afizioak bebai hori dana. Azkenin dana lotuta dagoelako. Oso alde honak ditu. Baina, bere bainak ere baditu. Bere bainak ere baditu. Eta batipat, garbi izan beharko da, hau da gure bidea, baina 15 egunez behin, futbolzelera joaten diren zaleek ere, garbi izan beharko dute, hau da gure bidea. Alegia partidu guztiak ez dira gaziko. Eta alakoetan, arrobiari eta inguruko fitxaketei, kaso egiten zaienean, batzutan tokatuko dira urte honak, eta beste batzutan behar bada ez horren honak. Beste batzuen kasuan, barrezagoa da merkatura jota, zer falta dut, hau falta dut, bakar egingo dut, gutxi gora bera, bakar egingo dut, behar dudan postu hori. Hemen, ez dago alakorik urtero behintzat, eta horren ondotik, hori ere tokatu liteke. Esate baterako orain, Atletiken inguruan, ze falta du Atletik, esan eta esan ari da, jendea, gola falta du Atletik, aurrelari bat behar du gola egiten duena. Hori nun dago, hori bastakiko nun dagoen. Eta baldin badago ere, inguruko ere dagoeneko, indartu dira, eta behar bat aztaude Atletiki begira, behar bat beste nonbaitera begira daude, baldin eta baldin badaude. Hortaz, hori guztiak garbi izatea komeni da. Eta, baztabaida beti mahai gaina jartzen dalakoetan, eta, biharkoa balio dezake, batipa lehenago esan duguna. Ikusteko gutxi bera jendea non dagoen, eta zuzendaritza honek zenolako babesa. Oso ondo ulertuta, Jon Valentzia kirol analistarako ere... Ez zazula uste. Albistek esateko bakarrik ez. Gero, oso ondo azaltzen dire, zura azalpenako oso ondo ulertzen dieta. Pilota kontuak, Peio Etxeberria eta Joseba Ezkurdia badituko finalerdietan lauterdi aurrera due, eta Urruti edo Laso, eta Oñatz edo Altuna. Urruti edo Laso, gaur. Jo dira, noski, eti bezala, lau partidu izango dira, ezta, berez, final ordenetako, lauterdiko final ordenetako, hirugarren jardunaldiari dagozkion partida dira, asteburu honetan jokatuko direnak. Baina ze gertatu da, bi partida geratu dira, gaurkoa, Urrutik eta Laso jokatuko dutena, eta Altunak eta Oñatz Bengoetxeak astelehenean Tolosan jokatuko dutena. Partida horiek benetan, ez dugu esango final kutsua dutenik, baina bietako batek, eta bietako batek aurrera egingo du, bietako bat final ordenetara selkatuko da, bi partidetan, eta beste txapelketari agur esango dio. Hortaz, eurentzako bada, final kutsuri badu, eta pentsatze pelotari epatu ditugun, Urruti eta Laso, hauek, aurtengo txapelketan bertan, Urrutira joan gabe, asko erakutsi dute, gertatzen dena da, Peio Etxeberriaren asate baterako, ikaragarria izan da, ezta, eta Ezkurdiare aipatu dugu, aurreko asteetan, Joseba Ezkurdia, eta honek ere, benetan etxeko lanak azkeneko jarunaldire iritsi gabe egin ditu, eta benetan ikaragarria da hori, baina Altuna eta Oñatz Bengoetxeak oraindik ere, eta Altuna, begira, Jokin Altuna, zein eta Jokin Altuna, oraindik ere etxeko lanak egin gabetako, Oñatz Bengoetxeak ere nahi du, esan eta esan eri da, behar bat azkeneko parte hartza izango duela lauterdikoan, da, ez gauza bera, final ordenak harrapatu edo, finalerdiak harrapatu edo ez, eta Urruti eta Lasoren inguruan ere, Urrutiko txak uste dut, aspaldiko partez pauso bat aurrera eman duela, baina lan hori borobiltza falta zaio, eta Lasok, aspalditik ona, bere gurean
lehen ere aipatu genuen, gorriak ikusi zituen, egoerari buelta eman zion, uda partean, sasoian somatu dugu, eta honek ere nahi du, noski, nahi du, final erdi horiek harrapatu nahi ditu, Lasok ere. Bueno, sekulako partiduak. Bai, bi hori epati bat ikaragarriak. Gaurtik hasita eta gozatuko dugu, seguru. Eta emarere batu barko genuke, ez da? Beste behin, kasu honetan labriten. Agur esaten dabil. Bai, agur esaten dabil, da kasu honetan labriten, honetan labriten. Labriten badakizuzuk ere berez, larunbat arratsaldetan ikaragarrizko giroa izaten dela, eta kasu honetan, bai, Emar, Olaizola, gurtuko dute, eta beste irudi hauek ere benetan... Irudi hauek aurreko astekoek. Hori da, ikusgarriak dira hauek ere, eta beste, jende azutik eta jende azutik bakarrik ez. Dantzan, nor, eta, Andoni Aretxabaletare bai, aurrezko eta guzti, eta bai, begina, Emarrek ere nun baitetzuen espero, ala santziguten guri ere etzula espero, eta dantzan, Andoni Aretxabaleta, hontan ez dut, nik lezio ondirik emango, arribare bai, txistua jotzen, baina Andoni Aretxabaleta, aurrezkoan ez du benetan dotore ikusi genuen, ez da? Bueno, ez detalle politxe bai, ez da? Oso, azken finean, enbeste urtez aldake landa ibilita, eta, aurrezkoa beti dago ondo, ez da? Baina, alako gertuko batek, ez da? Zurekin pilotan enbeste urtez arituten batek aurrezkoa egitea, benetan, bai. Emarren irudiak, agurreko irudiak pilatzen ari zaizkigu, frontoiz dabil, baina alakoek, beste kolpe bat ematen dute, ez da? Aprobetxatuko dugu, eta beste galdera bat egingo dizut. Ea erantzuni badudan. Balentzi, Euskal Selekzioarekin zer gertatzen da, Euskal Selekzioa ofizialtasunari buruzko eskaera. Euskal Federaziotik eskatu da, FIFAk eta UEFAk hartzeko erabaki hori, orain arte ze pasa da eta ze eskatzen da? Bueno, orain arte batzorde ejekutiboak, badakizu beregunan ere saiatu zen, bertako kide izan nahi du Euskadiko Futbol Federazioak, eta orain ezetza, aurrekoan ezetza, batzorde exekutiboak eman zion. Eta Euskadiko Futbol Federazioak eskatzen duena da, eztabaida dezala, baina organoa berak eztabaidatu dezala. Modu horretara, bide horretatik esate baterako Jerseyk eta Gibraltarek lortu zuten bertako kide izatea. Eta hori da, eskatu duena, aurrekoan, batzorde ejekutiboak bere hortan erabakizuen eskaerari ezezkoa esango diogu, eta kasu honetan, berriz ere, esango dugu, lehenako bide bat hartu zuen, ezezkoa jaso zuen, orain beste bide bat hartu du. Eta bide horretatik esperantza badauka, Euskadiko Futbol Federazioak badauka esperantza, lortuko te duen bertako kide izatea. Beregunan esango duen prozesua benetan luzea izango zela, baina ari da, eta honetan jaso dugu berria, eta berri horren ondotik ikusi beharko da, kasunetan erantzuna zein den, eskaro horrek erantzuni baduen, edo eta ez duen. Gertaliteke batetik, organo berak hartzea erabakia, eta erabaki hori hartzen baldin badu, ikusi beharko da zein den erantzuna, eta behar bada, gertaliteke era berean, muzin egitea aurrekoan bezala, eta bater erantzunik ez izatea, kasunetan Euskadiko Futbol Federazioak, FIFAtik eta UEFAtik. Berriz ere gertutik jarraitu beharreko bidea da, baina iruditzen zaigu erantzuna puska batean mentzat ez dugula izango. Jarraitu behar eta ikusi behar. Bai. Ia zer gertatzen dan. Zornotzako krosari buruz hitz egingo dugu, bestak beste pandemiarekin ezin egin aurreko urtean, badator edizio berri bat, 77. izango da, honek sekulako jartzuna dauka baina azkibartzen. Bai, batetik esango dugu kros denboraldia badatorrela, ez da? Uda ja, utzita gaudeatzean, udazkenare badator, egia da proba hau berez, urtarrian ere jokatzen zela, aurten bestelako fetxan dator, bestelako datan dator, aurreratu egin dute. Aurreratu dute beste, Bol Atletikek hartu duelako antolakuntza lana, horren ondotik esango dugu mailaz, benetan mailaz gora egin duela, eta golden edo eta urrezko mailan jarri dutela ekros hau, eta basan da bezala, igandu honetan izango da, 77. ekitaldia izango da kasu honetan, pandemiaren erruz, aurreko urtean ezin izan zen egin, baina indar berrituta dator, parte hartzaile dagokienez ere, basen egute maila ona izango dela bertan, eta, gu ere bertan izango gara, Euskal Telebistak ez zuzenan eskaineko du, 12 eta 4 denetan hasiko da emakumezkoen proba, eta horren ondotik gizonezkoena, eta, badatoz, ez da lasterketa bakarra izango, horren ondotik beste batzuk ere jokatuko dira, eta aurrera izango da Euskal Telebista, baina lehenengoa hausia izango da, igande honetako Zornotzako. Egindako azara krosak, oso modan zegoelako gu gazti egin. Ez hori ez krosik ez dut nik egin. Gut herri gortute bai, eta gainera ni oso nintzen krosetan, txarra izan agelako normala. Eskubaloian jakin badakigu hor ere moldatzen zinela, ez da? Baina krosatan bai, dorduen, ilaski krosera da nik, Bai? Krosa gainera normalan negu partean, lokatza, eguraldi txarra, bai, ez da, hor gauzazko dira aurka, baina saiatu eta ibilitako azara. Eta ikusten gabiltz, kirol oso politxe, gerorantz ikusteko, nik gozatzen dut onelakoak ikusten, eta esan dako aukera gongo da Euskal Telebistaren bidez, Zornotzako nazioarteko cross edizio barri hori ikusteko. Jon Valentzia,
eskerrik asko. Ba, asteburuan. Bardin. Eskerrik asko. Gariren musika entzengo dugu, gaur musika mundiala entzuteko aukera daukagu. Gariren musika gaua eta zinera goaz. Gau, zahar bat gurekin, aspaldiko kontuak esan. Gau, zahar bat izan da, lau zarbaza berriz onduan sentitu. Ez dut gehiago nahi, ez dut besterik behar, ez dut gehiago nahi, ez dut besterik behar. Denboraian elkarrekin izan, egun argitzen ikusi, desirak goltzatu izuak aldandu. Ez dut gehiago behar, ez dut besterik nahi. Bortxe, Gariren musika eta zinea talera gatoz, Aitor Rabaro, arratsaldeon, zer moduz? Arratsaldeon, ni aski ederto. Ondo, bagabiltz, Aztarnak pelikulari buruz hitz egiteko intentzioarekin gaude. Momentuz, zuzendariarekin bat egiteko, aleginetan dabiltza lankideak lortzen dugun, Maru Soloresekin hitzordua eginda daukagulako Aztarnak pelikulari buruz hitz egiteko, ia posible dan konexio hori bitartean, bestelako kontuekin aurrera joango gara, Aitor, Aztarnak pelikula ikusgai zinemaretoetan, hori zen arrazoia bestak beste pelikulari buruz hitz egiteko, eta lanien dabilena eta pelikula barria egiten dabilena Paul Urquijo. Bai, eta Paul Urquijo askorentzako bada, kutxunetako bat, Euskal zuzendaritzen artean, Euskal zine industria horretan. Aste honetan egin du berak deialdia eta komunikabidei deialdi egin die joateko rodajera eta irudiak grabatzen ibili dira gure lankideak Euskal Telebistako ebe bai. Emoten da, azkan urtietan gauzak asko aldatu dira, teknologi barrizak, sare sozialak eta pelikula baten estreinua heldu aurretik, gaur egun gerotak garrantzik gehiago hartzen dago, rodajia, irudizak, hype hori pixkat, hastia pelikulean inguruan, da hori, rodajia hasten danetik, inkluso rodajia aurretik landu behar dan zeo zer da, eta, saletu ontzako ikustia irudi horrek, lokalizazioa zeintzuk izan aldira zen ikustia, aktoriak eurak, bakigu ze aktore hongo dira zen, aktore garrantzitsuak karakterizate ikustiak, etxen dago pixkat bide hori, pelikula hori zer izan lehiken pixkat idea bat etxen joateko, eta benetan gaia kontutan hartuta, batez be lekua, Paul Urquijo bakigu euskal mitologizari buruz, euskal zinean norbaitek landu badau gai edo landu baitzu gai honek hori Paul da, Ganera berak beti zaren dago, txikitzatik, umetatik maitxe da ben, fascinatu otzon gai badala. Eta, nire aldetik personalki, irati inguru horrek, Horre askan urtietan ibili garinok, historia ara urbiltzen zarenin behazte irakurtzen, danotak Euskal Herrian historian ze garrantzi eukida ben, benetan da magia berezi bat daukon leku bat, eta bertan kokatutako pelikula hori, itxura oso ederrauko. Hortxe, edurne ikusten gabiltzako, Eneko Sagardoi, aktore Itziar Ituño, Edurne Azkarate ikusten genuen, Iñaki Beraetxe, Kepa Errasti egongo da Nagore Aramburu egongo da, Ramon Agirre egongo da, ikusten gabiltze Paul Urquijoren unibertsori errementari eta gero irati filma eskuartean, eta bestak beste, hortxe filmako eta rodajeko irudi horiek. Esaten didate lankideek, ederto, Maru Solorez prest daukagula eta Aztarnak pelikulari buzitzen dugu, film berezia, Aitor?
oso berezia, balde batetik oso film pertsonala dalako, zuzendaria berak esango duzku, baina oso askotan gaiak pertsonalak izan dan lira, baina zuzendaria berak, adibidez, pelikula honeri ahotsa berak ipintzi erabakitzen da denean, inkluso bera, eta bere familia protagonista agertzen dira zenean, benetan barruan daukon sentimentu oso indartzu batek bultzatu da belako da, ezta? Eta gero gaiza, aipatu izan dugu hemen, amatasunaren inguruan azkan urteetan, eztabaida sano bat, eztabaida bat zabaltzen dago, atzetik eduki dugun amatasunaren figura oso itxi bat, arrakalatzen da apurtzen gabiltzalako, ezta? Eta hemen aipatu genuen aurreko astian, pixka bat, jaiotzaren momentu hori eta aur bat jaio eta lehenengoko egun, hilabete urte horietan gertatzen diren gauza horiek, ze garrantzitsuak izan aldiren, eta batez be pelikula hau galderaz beteta datorren pelikula bada, ez da? Jaio aurretik, erditzean, eta ondorengo egunetan gertatzen dena, eta oroitzen ez ditugun oroitzapen horiek, edo gertatu zanak, ia ze aztarna uzten digun guregan, ze berezia, esango dugu, ze galdera, eta ez dakit erantzuna lortuko dugun. Maru Solores, Arratsaldeon. Kaixo, Arratsaldeon. Hortxe, filmako zuzendaria, bidai bat izango da, astuta daukagun leku horretarako bidaia, klaro, nola egin hau guztia pelikula, Maru? Bai, hori izan zen, hori izan zen erronka, ez da? Gai honekin eta hain zabala den gai batekin nola egin pelikula bat, ez? Nola egin pelikula bat, sinematografikoki interesgarria izan daitekena, eta, ez bakarrik gai honen inguruan asko hausnartu dutenentzat, baizik eta edozein entzat zeren azken finean, asko izan gera ama eta aita, baina denok gera seme edo alaba. Eta gaia azkenean unibertsala da. Orduan, nola lortu hori dana bata bestearekin lotzea, hori zen erronka, baina, pozik gaude emaitzarekin. Eta, emaitzarekin eta jasotzen ari geran erantzunarekin, publikoaren aldetik. Gainera esango neuke, hor testigantzak daude, ez da? Azkanean dokumental fikziotik beuki alda benarren, ez? Dokumental horretan testigantzak dauzkagu alde batetik protagonista edo, guraso, ez da? Izan berri diren, izateko bidean prozesuan dauden horienak, baita, amaren kasuan ere, ez da? Amaru berabe kontagalek dauzku, ez? Bere amabe agertzen dalako hor, baina niri interesgarri iruditzen zat, bizipen pertsonal horietatik aparte, halako gai baten, zientziak berak beuki aldaen pisua, ez? Eta kasu honetan, babestu zara edo apoiatu zara, zientziak esaten daben horretan, ez? Hau da, hasierako garrantzitsuak diren momentu horiek, nolako eragina izan dezaketen gure bizitza osoan, gerorako bizitza horretan Maru, adituek esaten daben hori, publikoaren aurrera jartzi, ez da? Ez dira oso entzunak, zientziak alde horretatik esaten dituen gauza berri hauek. Bai, hori izan zen, motivazioen artean hori zegoen, ez da? Gizarteratzea, zientziak esaten duena, eta urte asko darama zientziak honi buruz azterketak egiten, hausnartzen disiplina ezberdinetatik, bai neurozientziak eta batez ere azken urteetan neurozientziak eta horiek izan duten bultzadarekin. Baina nik ere ikusten nuen hori gero etzela gizartera nolabait transmititzen edo trasladatzen. Eta hori ere interesgarria iruditzen zitzaidan, hori noski publikoarengana hori gerturatzea, baina, modu, ez dakit, modu ez oso zientifiko eta astun batean, baizik eta hori, pelikula baten moduan, modu sinematografiko batean. Maru, nortzuk agertuko dira? Esaten da bilelako Aitorrek esan du, hor bikote batzuk egongo dira, umea jaio aurretik jarraipen egingo zaio umea jaioten danien, gero, ondorengo egunetan ikertatzen dena bai, adituen testigantzak egongo dira, zeu kontakizunean murgilduko zara bai, nortzuk agertuko zaizkigo pelikulan, eta momentu baten
pelikulan esaten da, noiztik, sortzen zaizun galdera hau buruan, azkenin ez delako ohikoa, nik neure buruari inoiz zenioken galdetuko, oroitzen ez dugun momentu horretan gertatu danak zer eragin izan dezakeen gaur egun, ez da? Nondik datorkizu ideia eta nortzuk agertuko dira pelikulan? Ideia batez ere, ama izan ondoren, ez berehala, baina ia urte batzuk pasata eta ikusita, ze prozesu intentsoa den eta zenbat eragiten duen, lehen esan bezala, ideia zen alde batetik kontatzea edo gizartera eramatea zientziaren parte handi batek esaten duena, hori izan zen ideia eta baita ere, ibilbide pertsonal batekin lotuta, ez? Nire azken finean ikuste dut bakoitza bere burua pixka bat ezagutu nahi baldin badu, ezagutu behar ditu bere lehenengo urte horiek edo gogoratzen ez dituen horiek. Ez azkenean horrekin topatzen zera, noizbait bizitzan goizala berandu, baina noizbait nik uste galdera horiekin topatuko zehala. Noski, hori egin alda protagonista batzuk kamera aurrean jarriz, baina oso ausarta iruditzen zaren niri baita, zu zeuk galdera hori, zeure buruari egiten diozun galdera hori pantailan jartzea, ez? Eta galdetzea zure amari, kamera aurrean, zu jaio zinen momentu hori nola bizi izan eban berak, ez da? Bai. Dokumental honek, prozesu luzea izan du, urte batzuk izan dira, eta egia esan hasiera batean hori ez neukan pentsatuta. Amarekin hitz egitea kamera aurrean ez neukan pentsatuta, baina, montatzen hasi ginen eta orduan ikusi genuen, ibilbide pertsonal horrek ere bazuela bere garrantzia eta nolabait historia hau kontatzeko eta borobiltzeko interesgarria importantea zela eta azkenean animatu ginen horrela egitera. Eta nire amari asko zor diot, eskerrak ematen dizkiot, bera ez da etzegoen hasiera baten oso gustora hola kamera aurrean. Baina, badakit niregatik egin zuela, nahi zuelako baitere prozesu hau burutzea, hainbeste urteren ondoren eta ondo burutzea. Eta nik asko eskertzen diot, azken finean konturatzen ez dela hainbeste, gure historia pertsonalaren zatitxo bat agertzen da, ez da, baina bera hitz egiten ari da, berak momentu horretan ahotsa ematen dio bere belaunaldiari. Garai horretan berari gertatu zitzaiona emakume gehienei edo askori gertatu zitzaien, orduan ez da bera bakarrik, berari da bere belaunaldiko emakumei ahotsa ematen eta hori oso polita iruditzen zait. Ikusten da, dokumentalean baita adituen testigantzei esker zamat aurreratu dan pertsepzioan eta ume bat negarrez isilduko data eta isiltzen danian gertatzen den eta bar, ikusi da gaia badagoela, evoluzionatu dela honetan guztian eta hori guztia biltzeko gogoa izan duzula. Zinemaldian ikusi ahal izan zen Maru, orain zinema aretoetan dago, zeo pari ederbe bai, ez da honelako pelikula bat zinema aretoetan ikusi ahal izatie, jende animatu zinemara joaten eta unibertso berezi honetan sartzen galderak, esan dugu, galderak egiten dira dokumentalea, baina galderak egin baino esango nuke ikuspegi, bestelako ikuspegi bat planteatzen zaiola ikusten doanari eta buruari eragiteko. Helburua zein izan da, norentzat izango da Maru? Nor zinera eramango dugu zinera? Esan bezala, ez bakarrik aitak eta amak, denok dira seme eta alaba, eta, nor bere buruari galderak egiteko prest dagoen edozinentzat, berez. Nik esan nahi nuen, zinetan Bilbon eta Gasteizen dagoela momentu honetan, eta uste dut, aste osoa egonda, eta gaur da printzipioz azken eguna. Espero dugu ere, ikusleek gero eta gehiago pelikula honen berri izatea eta espero dugu beste zinetara ere etortzea Iruñan eta Donostian eta estatu mailan
Estatu mailan ere, bueno, orain Madrilen egongo da beste aste bat, baina espero dugu ikusleek ala nahi badute, denbora gehiago egotea zine aretoetan. Marusa Baina Lorez, Bilbon eta Gasteizen gaur aprobetxatu behar dute. oso ondo, Aztarnak dokumentalaren pelikula honen zuzendaria, eskerrik asko tartetxu hartu, eta gurekin egotea errena, osa hon. Bai, eskerrik asko. Eskerrik asko, bortxe proposamen berezi esango dugut ezberdina, eta ikusteko moduko proposamena, eta buruari eragin askotan esaten dugulako zer da zinea, ez da? Zer da artelaun bat, azkanien, pentsarazten ez badigu, edo zer eragiten ez badigu. Estrenetara goaz, zinaretoetan geratuko gara, Aitor. Bai, eta, bueno, asteburu honetan potente dator, lehenengo eta behin behintzat nik neuk, personalki, Wes Andersonen azkan pelikulia, The French Dispatch, gomendatu behar dut, ezta? Dagoeneko nik uste ikusle gehiengo handi batek Wes Anderson ezagutzen dabela. Zuzendari berezirik baldin badago gaur egun, ez? Hollywooden, Wes Anderson da. Ezaugarri oso berezia dauko bere pelikuliak, bere zinemagintzak, aktore historio oso extravagantiak, estetikoki planoen eta irudizen lanketa brutala, eta hau, askorentzako oso erakargarria da, baina azkan urtietan egiz da Wes Andersonek bere ezaugarri horiek muturrera eruan dituzela, ez? Eta pelikula honi alde guztietatik kritikatutako. Hau da, Wes Andersonegia esote dan, hau da, ezaugarri horiek gehiegi estremora eruan esote da bezen, eta beraz esango neko oso salientzako edo pelikula estilo hau gustoko da benentzako, betiko protagonista, betiko aktoreekin, gozaga bat izango da. Eta lehenengo aldiz Wes Anderson ikusten doianarentzako, pixkat arraro izan leiken pelikula. Bere pelikula ezagunena zein izango litzateke? Azkan urtietan egiza da, Hotel Budapest hotela izan da, esan dugun prozesu horretan oso berezi, baina, lehen esan dudana, publiko orokorrarentzako oso erakargarri, oso ondo funtzionatu eban. Oso pelikula politxe da. Oskarretan sarizak eruan egoazan, funtzionatu eban, beraz, hau da, oso berezia da, baina esango neuke publiko orokorrari oroan asko gustatzen zakon estilo bat badala, ez? Beraz, proposamen hori. Beste bat? Eta bestetxu bat, Supernova izenaz datorrena, Harry McQueen, zuzendari gazte bada. Eta ez da Kerobian disko bat? Ez da. Baina, Harry McQueen aktore bada, zuzendari gintzan hasi berri dana, gaztia, neure adinekua zuzendari gaztia. Gaztia. Bigarren pelikula luzia da, baina ez dau gaztetasunari buruz hitz egiten, beste zuzendari batzuk modura, gaur estrenatzen zen beste pelikula batzutan. Hor daukauz Colin Firth eta Stanley Tucci. Bikote bat, 20 urtez batera bizi izan da bikote bat, piano jotzailea bat bestia idazlia, eta pelikula kontatzen dau, bietako batek Alzheimerra dauko oindala urte batzutatik. Memoria galtzen ari da, gero eta okerrago jartzen ari da, eta egiten dabe, furgoneta baten sartu, eta bidaia bat, maitxe daben, eta euren lagunak bisitatuz, ez? Ez dakizelako, egoera horrek okerrera solan egingo daben, ez da? Eta beraz da, maitasun historio horren askanengo egun horiek kontatzen da bezen pelikula. Zerra. Oso derra, trailerra ikusitza ikusten da tratamentua oso duintasunez eta landuta dagoela, eta gero, aizke aktore bi hauek, aktore txar batzu dira, ez? Eta Stanley Tucci batez be, askotan aipatzea dut hau mai honetan, baina bigarren protagonistak egiten ez da bezen, bigarren mailako papelak egiten da bezen, aktore zoragarri asko dago, eta Stanley Tucci da horietako bat, ez da? Eta gero nik orain, borobilduko esaten Colin Firth agertzen bada, pelikula politxe dela. Bai, askotan esan dugu, ez? Aktore askok aukera dauke, aukeratzeko benetan zertan lan egiten da. Pelikula egiten dituen azken aldian, eta proiektu interesgarriak badira bakarrik parte hartzen da horietan. Beste bat? Bestetxu bat, Frantziatik dator La Fin Flair, eta hau pixka bat harintxuago, komedia baten nahi da benentzako, ze Catherine Frot, hor ikusten dugunean, askok ikusiko eben aktore honen pelikulak, ez? Eta bedira, komedia harintxuak, baina irakurketa sozial bat badaukenak, ez da? Kasu honetan be, hori ez, klase gatazka hoien arteko eztabaidatxo bat, sortzen da bena, La Rosa bereziak sortzeko negozio bat daukan emakumearen, eta negozio hori beradoianean, bazelan bekadun batzuk edo izak gratis lan egitera bialtzen da bezen,
ba, pertsonaje berezi batzuk heltzen dira zenean horra, ba, bere mundu Bekaduna hori garezti zelan- dauz azken aldian, Bai, ez dago erre. Baina, zelan harreman oso politxa gero sortuko da neuren artean, eta bueno, inoz, aktore hau, komedia gustoko da benentzako, frantzes komedia gustoko da benentzako. Pelikula frantsesen fan. Bai. Aitor, azken aldian, beste bat? Beitu, Jonas Trueba, honek bai hau zuzenari kastia da baitxa, Fernando Truebaren semia, oso pelikula interesgarriak egin da bezena, eta kasu honetan proiektu bereziza. ¿Quién lo impide? ¿Quién lo impide hau da, aurretik 80 minutu inguruko, 5 pelikula egin bazan, gaztetasunari, gazteen erabizatiari buruz, hori aztertzen, protagonistakin eurakin egonda elkarrizketatu da, pixkat fikzio dokumental arteko beste nahasketa bat, karo, hori zinietan ezin da 5 pelikula izan dira, ordu nahi zabena da horrek baten batu, bilketa bat egin, oin hori bai, 220 minutuko, hau da, 3 ordu eta pikuko pelikula bada, orduan, hau ikustera prestatuta dira. Zutik, amaitzeko. Amaitzeko, zergatik zutik, euskal ekoizpen badogulako, animazioa aurrei begira, eta ez euskal ekoizpen bakarrik, baleukok, Mexiko eta Brasileko beste ekoiztetxe batzukin egindako koproduzio bat, gero eta gehiago euskal ekoiztetxeak alako lanak egiten, eta esan dakua, euskeraz, euskal herritxik sortutako produkzioak, mesedez, estrenatzen dira zenean, babes hori, zelan ez, hemen dira gutza. Aitor Baroa, eskerrik asko. Eskerrik asko, zeuri. Asko guztien zait, aztia zugaz amaitzie. Postenaz, neuge gustora. Eskerrik asko, ondo pasa. Etxeko guztiei beste horren beste. Mesedez, berak esan du moduen, ondo pasa. Urrengo arte, agur.